pertsonaletatik abiatuz, kontzientzia linguistikorik gabeko abiaburu batetik, eta hortik jauzia gero euskararen mugimenduan sartzerakoan kontzientziazio horrek ematituen beste betaurreko batzuek ere zuei eskaintzeko asmoz edo. Nire familia erralduna da, Iruñekoak gara, eta gurasoek ez egiten, Aiton Amon eta, Amona Azpeitiarra zen, eta orduan Amonak jakin bazekin, baina etxean ez da sekula hitz egin izan, Nafarroara joan ziren garai haietan, eta galdu baino Amonak erabiltzen zizion, hortaz, gure familia erralduna da. Gu ikastolan, euskaldun du ginen, eta nik egia esan euskararekin harreman hori ikastolaren baitakoa oso positibo eta gertu eta naturala izan zen. Zorte handia izan nuen, eukin dituen irakasle guztiak euskalduntzarak ziren, Arrarasekoak, Urbiainoak, Beasaingoak, eta transmititu ziguten euskara oso natural eta oso eta jatorra zen, bai? Ez dut euki sentsazioa, arrotza zenik transmititzen ari zitzaidan hori. Institutuan pixkat euskararen gandik aldendu edo egiten zara, Iruña bezalako hiri batean, gehienak familia erraldunetatik ikastolaratuak ginen, gaztea ginen, eta gainera infranja horretan badago puntu bat aldentzen zarela rebelde ikuspegi hori duzula, eta ofizialetik gurasoen jarreretatik eta pixkat kontraposizio horretan hizkuntzarena, ikasteko tresna zen, baina hortik harago ez beste zer, eixialdia eta nagusiki gazteleraz. Danietako bizi esperientzia importantea izan zen Gasteiza unibertsitatera joatea. Bertan euskal filologia ikastera hasi eta ikaskide pila bat Arnasunetako kideak. Oso euskara natural, jator, orduan hartzen zara, euskara ez dela soilik ikasgelan, jasotzen den zerbait, ezik eta badela herri bat hola bizi dena eta gertutasun horrek sortzen dizu irrika bat, nietako Arnasunetako kideekin harreman zuzen edukitzea izan zen modu bat nahi izateko gehiago sakontzea eta gerturatzea naturaltasun horretara, euskara jator batera. Plastikozko euskara bat nuenaren sentsazio bat ere sortu zidan horrek, eta aldi berean aditzera eman hizkuntza natural eta zera bat zela, ez horren beste ikastola barneko tresna bat. Pisukideak izan zirenetako oso pisuzkoak, Zildarrak eta Zumaiarrak izan dituen etxean, oso harreman gertua egin genuen, eta beraiekin kultura eta izateko modu bat ere jaso nuen, elkar bizitza horretan. Anekdota txiki bat, nik lotarako erabiltzen nuen kamiseta bat, rural kutxa, Nafarroko rural kutxa banatu zituen, kolorea zein zen. Ez horia. Pentsa Bizumaiarrekin pisuan, igabero kamiseta horia jantzea, horrek eman zigun eztabaidarako aukera eta beste historia hori ez. Niretako referentzia positibo hori guztiek, Arnasunetako herritarrek transmititu zizkidatenak, egin zidaten Iruñera bueltatu nintzenean klabija aldaketa bat. Autu konstiente bat egitera bultzatu ninduten. Haekan hasi nintzen lanean eta orduan hasten zara ere zure kontzientzia linguistikoa eta ezagutza linguistikoa ere sakontzen. Eta jabetu nintzen, nahi nuela euskaraz bizi modu natural horretan Iruñean ere. Nahi nuela klasetatik kanpo, lanetik kanpo, beste hainbat espazioetan ere ala bizi. Eta orduan, arnasgune soziofuntzionalen garrantziaz ere jabetzen zara, ez? Iruñean euskaldunok euskaraz bizi gara. Baina bizi gara autokonstiente eta etengabeko bat egiten dugulako. Hautatzen dugu, ze hitzalditara joaten garen euskaraz delako, ze tabernatan diren tabernari euskaldunak, ze espazio fisiko dagoen euskararen gune dena, taberna batetik hasi, baina ikastolak badira, oso auto errekurrenteak dira eta etengabekoak. Eta batzutan, egun guztia euskaraz bizitzen lortzeko aukera ere badugu. Ikusiko duzuenez, Iruñean arnasgune soziofuntzional horiek ezinbestekoak dira euskaraz bizi ahal izateko.
Hortaz, zer da Orio Euskal Herrirako? Uste dut, ideia bat transmititzen eta ulertzen erraza dela, Iruñerako ikastola bat, taberna bat, hitzaldi bat, den hori bera da. Euskara natural eta jardun osoz baliatzeko gune bat. Hortaz, Oriok zer dauka garrantzizko, arnasgune geografiko izatetik Euskal Herrirako? Garrantzi itzela. Hemen naturaltasun hori galtzen den neurrian, Euskal Herrian euskaraz normal bizitzeko aukera horiek ere gutxitzen direlako, ez bakarrik Orion, Euskal Herri guztirako galtzen dira aukera horiek. Hizkuntzaren galera prozesua izan zen geografikoki gorakako mapa hori ez guztio daukagu. 1500-tik, 1700-tik, eta benga, eta mozku, eta gora. Eta dauia, momentu batean, non arnasgunen geografikoen tokia oso gotortua dagoen. Hortaz, momentu honetan, euskararen berreskuratze prozesua kokatzen da gehiago Orion eta ez Oionen. Zuek daukazuen garrantzia ez da bakarrik hori begira. Badauka ere Euskal Herri guztirako. Eta hori ikusten dugun, ikusten dudan alde importante bat Euskaldunen artean, arnasgunetako Euskaldunen artean eta Iruña bezalako hiri bateko Euskaldunen artean da kontzientziarena, Guk, alabeharrez, oso piztua daukagu eta oso kontzienteki egiten dugun urrats guztiak. Eta beharrezkoa da oso zuek ere kontzientzia piztu hori edukitzea, Orion euskaraz bizitzea zarago, mugitzen zaretenean ere euskaraz bizitzeko. Iruñera etortzen dira leitzarrak, etxarriarrak, arbizuarrak, eta horiek maiz muga mental baten gisa daukate ez, bagoaz irira, eta Iruña erdalduna izanik, euskaraz egite horrek ez, atzera edo egiten digu. Guk behar ditugu, leitzarrak euskaraz egiten Iruñean. Espazio berriak konkistatzeko eta guk geuk ere referentzia positibo horiek jaso eta hortik edateko. Hortaz, uste dut garrantzitsua dela zuek horren kontzientzia argia eta piztua izatean. Bueno, gero komentatuko dut, gauz desentatea dian, helduko jo, eskerrik asko maite. Frei, iriak, esan. Bueno, nire kontatik dator, zari de gozarien, Dios. Arrate bai, ez da, Algorta herri bat da, kuriosoa, hor dago euskararen transmisioaren muga, mendebaldean. Gure herriko auzo bat da, mendebaldean transmisioa eten ez den mendebalderereko lekua. Eta kuriosoa da, euskaran arnasgunen ikuspegitik, batzutan degogulago ikuspegi lineal bat euskararen garapenaren inguruan, baina gure herriko historia linguistikoa. Apur bat ikertzen hasi nintzenean ikusi nendun hori ez dela horrela. Zalduko datzuet, kontu bazara. Zate baterako, 1796 urtean, debekatu zen, erderaz ezekien inork Bizkaiko batzar nagusietan parte hartzerik, bi herritako biztanleak, bi herritako ordezkariak kanporatu zituzten. Ez zutelako herritik, edo ez zuten erradunik aurkitu, edo bidali zituztenak ezirelako erdaldunak. Bagizu ezen zuziren biharri horiek? Sasoi horretan, Ibarrakaldu bidazten zen herri bat, gaur egun Barakaldo ditzen dioguna, eta Getxo. Harrigarria, Lekeitio, Ondarru, leku guztietan erdaldunak aurkitu zituzten bidaltzeko batzar nagusietara, eta Getxo eta Barakaldo ez. Badakigu, esate baterako gaur egun 80 urte inguru daukon jendearen gurasoen sasoian, Getxotik neskak, neskame bidaltzen zirela batzutan Gernikara erdera ikas ezaten. Gernikako etxeetara erdera ikas ezaten. 1800ko amailan bitxe gora bera. Nere baziren erdaldunak, baina Gernikara bidaltzen ziren Getxotik euskara ikas ezaten. Hor prozesu bat abiatu zen, Espainiar estatuko aristokrazia industrialari okurritu jako ondoan bizitzara joatea, hor sortu zen Neguri eta inguru guzti hori, eta euskara amildu zen. Amildu zen, gaur goiza pasado Goi herriko hartzai bategaz, Ola herriko hartzai bategaz, gure herrira joaten zana, ardiekin umetan,
eta esate osten, eske zuen herria esan erdalduna, zuen herria esan anti-euskalduna. Eta hori ere gertatu zen. Osea, heldu ginen fase horretara ere, sortzi urte eman ditut euskaldun zarrak elkarrezketatzen eta bar, eta euskaldun zar batentzat edo euskaldun batentzat gorrotagarria zen agortara joan beharra. Zer esan bakarrik jendea erdalduna zala, baizik euskaldunari barre egiten zitzaiola etengabeki eta mekanikoki, osea, sistematikoki. Jendeak bildurra zuen. Eta aztertzen baditugu baserrietako jendea, zer dago auzo hori, betxo aldaramari izan duguna, muga den hori, auzo horretako jendea, euskalduna zenak edo euskara mantendu duena, eskondu zen beste herri batzuetara. Zarrontara ez zuten ezen jakin, gure inguruan ez zuten jakin nahi. Gainera barra egiten zitzaien. Gero, horri prozesu horri buelta amon zitzaion, politikoki, ideologia politikoaren ondorioz, ideologia politiko batek hartu zuen hori, azken finean gure familiara euskara ekarri zuen arrazoi berbera, ideologia politikoa, eta gaur egun euskalduna gara azkenengo neurketan, 25%, 80.000 biztanletik, horion baina euskaldun gehiago bada gure herrian, matematikoki, eta erabilera da 8%koa, azkenengo erabileran eginda, gora egin dugu, 3%koa zan, eta bai 8%, 9%, baina irukoiztu eginda erabilera, da erabilera bat nahiko arraroa, zenkaren eurketen metodologiak edo, luze egin geber, zelan egiten direnta zelan ez, baina gure herrian badago komunikazio eredu bat, euskaraz entzuten dena nahiko dela guraso eta umeen artekoa. Ez bikoten artekoa, guraso horren artean erderaz egiten dute, normalean, eta umei euskaraz egiten zaie, eta txakurrei ere. Eta orduan, kalen urketetan, horre egin du apur bat gora kontuak. Euskararen berreskurapen prozesu horretan, lehenengo fasean, hori bezalako arnazguneak klabeak izan ziren. Jendeak jo zuen, bere nahi ideologiko horrek bultzatuta, jendeak jo zuen arnazgunetaren euskara ikastera. Nire lagunak, apurago baino sarragoak, ikaskoletan ibilitakoak izan, pelota jende hau, joan ziren Errezilera, Hemenigurura, Tolosara, joan ziren euskara ikastera. Orduan, gaur egun daukagun kuota hori, ezinezkoa izango zen, ingurune euskaldunik egon izan ez balitz. Eta gero, aparte, suposatzen dut, egin dugun alegina ere ez genukela egingo, euskara latinaren egoeran egon izan balitz bezala, ez? Madrilgo leguzuak esaten dut, baietz, nik kapaz izango nintzatekela hartzeko latina eta berriro herrian lortzeko berreun bat agurek latina egitea eta latinar got bat sortzeko eta ez dut froga egingo, bada espadan. Israel darrekin izuden behar ezazoian tondoatzen zitzen. Baina nazgunen kasua, guztiz beharrezkoa da gure kasua. Bestelatorra zentzurik, borroka honek. Eta zeratik azaldu dizuet historikoki gora bera guzti hori. Apur bat, azkenengo erabilera datuen inguruko gogoeta txiki bat egiteko. Azkenengo erabilera inkestan, gora egin euskararen erabilerak Gasteize, Getxon, Barakaldon, Iruñerrian, dut egin duela, bera egin du Baztanen, Bermion, Tolosa inguruan, esan dut gure herriak, Orion bera egin du bai, baina egin baina nuen esan. Esan edut, gure herriak sasoi batean ezaukan idion bilatzeko batzar nagusietara erderaz egin zezan. Gure herriak sasoi batean Gernikara bilatzen ziren gazteak erderaz egin zezaten. Gagun mapa geografiko, euskararen mapa geografiko hori, ustez historia zehar ez da egia esan neurria handi batean, hor gora berak egon dira. Inguruko herriak mantentzen dira euskaldun, baina herri batzuk bera egiten dut, guardia geisten bada, hemen inork ez digu zigurtatzen ezer. Inork ez digu zigurtatzen ezer, eta nire ustez golpe izugarri bat izan liteke hurrengo neurketan ikustea mapa soziologikoa aldatuko dela, eta ja batzuk esaten duten moduan, euskaldunen gehiengoa Nerbioi Ibarran egongo dela 20. mendean. Kopurutan, ez igual erabileran edo ez erabileran. Orduan ikustu dut aktibatu beharra dagoela gura kontzientzia hori. Argi dago, gu garnazgunen barik ez gara ezer, ez daukagu zer, guk gero gainera, herrian daukagu beste arazo bat, euskalkia dela. Claro, zeren gurean gertatu zen, Bizkaia galtzen zen, eta euskaldun berriak zetozen errezileko euskararekin.
Eta orduan bai, euskara hitz egiten zen, baina aititek ez zieten ulertzen umek ez bestei, eta sortzen zen gure eskualdeko euskaldun familia tipikoa izan dena hamarkadetan zehar. Dela, aititean mamak euskaldun zaharrak bertakoak, seme alabak euskaldun ez praktikanteak, euskaldun da gara katolikoak bezala, batzuk praktikanteak eta beste batzuk ez, ja erdolduta zeukatena, seme alabak bidali zituztenak ikastolara, ikastolako euskara egiten zieten, umeek aitita mamei baina zieten ulertzen, eta orduan badenak erderaz, azken finean ez. Eta denak ziren euskaldunak, baina batean edo bestean, denak ziren euskaldunak, baina denak ibiltzen ziren erderaz euren artean. Eta arnazgunena esate baterako gure familiara llegatu zen Jon Lopategiren bidez. Arnazgunen behar. Jon Lopategi Altzonaria gure irakaslea joan ziren gure amarena eta esan zion. Guk ez denuen sortzi hori izan, akaso ikastoletan irakasle, horak baken dituen. Baina Jon Lopategi garbi eta garbi izan zion gure amari euskara ikastolan ikasten genuen euskararekin ezela nahiko pertsonari izateko. Eta joan behar genuela, baserri batera, 15 egunero, behin. Kanpantzura, bidantzen dituen, kanpantzu, narratzen egon nintzen, beste zazuen batean, eta hori dut gure amaren zego golpe izugarri izan zen. Zer, egin niru behar gaitzen dut ikastolara. Nola horrein joan behar dela, ez dakit nongo herrietara euskara ikasteko hemen bakarrik egon da ez baitu ikasiko. Bueno, erabilera datuetan ikusten duguna da, apur bat, arnazgunetara jo ez daben gure inguruko euskaldunek, normalen euskara zeben erabiltzen. Ez dutelako ezagutu errealitate bat non erabiltzen den. Eta horrek ematen duen erreztasuna, eta giroak, eta gauzak, eta hola, labur azalduta zehozak. Eskerrik asko, Fredi. Eta Xier, ibili honetza. Nik ere nire biziprenetatik iratuko dut bizkat kontatzeko, arnazgunen iritzia, edo nola ikusten dudan, ez? Nire lehenengo kontaktu arnazgune batekin izan zen 15 urteekin, ez? Eta oso kontaktu fuerte izan zen. Nik erasoak erralduna ziren, ereduan ikasi nuen, garai hartan ikastolak, Gasteizu ikastolak etxeko gela batean martxan ipini zen, eta gurasoek ereduan matrikulatu ginen. Eta horre egin nuen ibilbidea, etxean euskaltzaleak, baina 15 urteekin lehen pilotan ibiltzen nintzen, testa puntan, eta 15 urteekin lehenengo bidaia markinara, ez? Testaz jolazteran partidu batzuk. Eta hori izan zen lehenengo kontaktu arnazgune batekin. Haiekin hasi gehiago jokatzen, ez? Partiduak eta etortzen ziren Gasteizera. Eta ni sentitzen nuen nolain lotxa, ez? Edo kontzientzia txarra, ez? Niregatik behartzea bestei erderaz hitz egiteko, ez? Eta lehenengo kontaktu horrekin, ez? Bizi nituen 6 urte amorratu da. Euskaraz nekielako, ez? Eta, 21 urteekin pilota utzi, eta orduan erabaki nuen euskaltegien izena ematea, ez? Eta hortik hasi nintzen, euskaltegian ikasten zenarekin ere jarraitzen duen arazo berri bat neukan. Euskaranekin, baina ez duen ulertzen. Hitz egiten zutena, ez? Orduan, hortik hasi nintzen, hango baserri batera joaten, gero beste batzutetik ere pasatu nituen. Eta hor hasi ziren lehenengo kontaktuak arnazgunekin, ez? Eta, hasieratik bi sentimenduak sortzen zaizkit, ez, arnazgunetan. Alde batetik, miresten ditut, pixkat amesten dut ere, hemen dagoen egoera, ez? Gure herrian edo gure inguruan egotea. Hortik dator ere pixkat idealizatzea, hemengo egoera ere, ez? Irudikatzen duzu perfektu egia, eta arnazgunetan gero ikusten dugu ez direla imperfektuak, ez? Badaudela utxunak eba eta badagoela zer egin duk, ez? Eta hortik dator pixkat ere, ez dakit ez, amorrua edo exigentzia maila, ez? Etortzen garenean arnazgunetara, amorratzen gara euskararekiko portaera epeilekin, ez? Eta uste dut arnazgunek badutela gaitasun bat eta erantzunkizun bat, ez? Espansionatzeko edo irradiatzeko bere egoera, ez?
Orduan, bueno, pixkat Maitek esan duena, ez? Kontzientzia hori, ez? Erdaldugunetan bizigaren euskaldunok, ez? Daukagun kontzientzia mai hori, ba igual arnasgunetan ere falta dela, ez? Kasu batzuetan. Orduan, bi sentimendu horiek dira, ez? Eta, bueno, arlo ezberdinetan eraman nahiko dituzke, ez? Eta pixka konparatu bi egoerak. Bueno, guk etortzen garenean arnasgun batera inmersioa egin nahi dugu, bizkat submarinista gara. Osea, bizi gara ereku batean, ibiltzen gara urazpitik eta uraren gainetik, ez? Denbora osoa, honekin euskaraz, honekin euskeraz, erderaz, hau ez dut ezagutzen zertan hitz egingo dut, ez? Horrek sortzen du ere estres bat edo neke bat, ez? Eta etortzen gara nagunera eta ez zaigu inportan orden ondokoa. Gu bagoaz euskaraz hitz egiten dugu eta bestean moldatuko da. Irutzen zaigu daukagula hemen eskubide gehiago. Eta arnaz hartzen dugu, eta azkenean gozamena bada, etortzea lekoa gozera, horregatik. Baina era berean ere, radarra oso sensiblea dugu. Inkesta horiek egiten duten sensibilidadea, baina gehiago nik uste dut daukagula etortzen garenean, Euskaldun berriok arnazgunetara. Eta orduan fijatzen gara, ez dakit, akats guztietan. Bi aita daudenean erderaz hitz egiten, kriston euskaldun azentuarekin pasatzen da umea, semea, eta euskeraz egiten diete, ez? Ez nola da posible hori, ez? Edo, bueno, jateza taberna batera eta ikusten duzu tabernaria, langile bat ikusten duzu eta erderaz hitz egiten duela, ez? Eta nahiz eta euskaraz eskatu, bera erderaz erantzuten dizu, ez? Hor dago beste utxune bat, ez? Edo, bueno, gai serioak edo humorea dagoenean, ez? Beti dagoera joera ere bai, ez? Edo txisteak edo erderaz egitera, edo gai serioak direnean, diru kontuak edo erderaz egitera ere bai, ez? Bueno, hor dago kontzientziaren eta jendearen ohituren kontua, ez? Euskara mota edo maila, ez? Guk etortzen garenean arnasgunetara, sensazioa nik uste dela puentin egiten den bezala. Zubiaren ertzean ipintzen gara, helduta daude soka batekin, soka aguantatuko du, baina salto egiten duzunen beti zalantzak etortzen dizkizu. Etortzen garenean horrela, sensazio ere antzekoa da. Etortzen gara gure sokarekin, gure euskara mailarekin, baina hemen onera etortzen garenean, segun ze euskalkia den edo, beti zalantzan ez geratzeko erdipurdika, elkarrizketa batean, eta igual beharra sentitzea erderaz egiteko, ez? Orduan, egoera horietan, askotan sentitzen dugu, empatia falta bat, ere bai, ez? Ez da beti, baina empatia falta bat, ere bai, ez? Edo exigentzia maila handia euskararen zuzentasunean, ez? Eta, hori, segun ze euskalduntze prozesuan zauden, hori horrek markatzen du, etortzeko arnasgunetara. Ez duke nahi konpasioa sentitzea euskaldun berriekin, etortzen direnean gara. Hori ere ez zaigu gustatzen, baina empatia bat bai. Sarritan esaten digute, guk telebistan besaletxe egiten dugula. Hori zaigu bat ere gustatzen. Edo arabar bat euskeraz, eta hori nazten dira kontatzen. Ni behin jo nintzen Gasteizera eta horrek ere ematen digu amorru bat. Empatia hori bai kontutan hartu behar dela. Ezagutza, erdalgunetan dagoen ezagutzak ematen du aukera gauza batzuk egiteko, ez? Erdalgunetan ematen ez duena. Berez, hemen ezagutza totala da, jende guztiak ulertzen du euskara, ez? Horrek ematen du aukera, Katalunian bezala, ez? Nik hori bentsa sentitu dut, ez? Zara egaten zara eta erderaz hitz egiten duzu, gaztelanez hitz egiten duzu, baina katalanez egiten dizut, ez? Sortzen dira elkarrizketa asimetrikoak. Eta han, ez dakit, nik behintzat egon nahi zenean, naturalagoa ikusten dute. Ez dute egiten modu violento batean, ez? Orduan, elkarrizketa asimetrikoa horiek erdalgunetan asko zailagoa dira, baina hemen nik uste posible izango zirena, ez? Eta orduan, hor dago, kontzientziaren maila, ez? Arnasgunetan. Iruditzen zait, kontzientzia dutenak, pixkat, behartu behar dutela ingurukoak, ez? Euskara aritzeko, ez dakit, ezin gara beti errenditu erderaren aurrean, ez? Hor estutu behar dela pixka bat.
ohituraz hitz egin dut, eta, bueno, iruditzen zait dela euskaldunen misterio bat, ez? Zergatik egiten dugu eta zergatik ez dugu egiten. Ez naiz aditu bat gai horietan, ez? Baina behintzat eskura ez ditut ikusten ikerketak edo artikuluak, ez? Motivazioen eta zergatien inguruan, ez? Zergatik egiten dugu gauzak, ez? Zergatik hitz egiten dugu bi gurasoria eta hori zergatik egiten erderaz eta umei euskeraz, ez? Bueno, hor badagoela arlo bat, ez? Soziologian asko ikertzen da, eta, bueno, ematen dizkigu pista batzuk, jakiteko nola gauden eta nola goazen, ez? Baina psikologia aldetik nik uste dut ere garrantzitsua izango zirela hor gehiago jakitea, zergatik egiten ditugu gauzak, edo ez dugu egiten. Gero eremu ez formala, nik uste dut hori dela hemengo altxor bat, erdalgunetan, bueno, ziurtatuta daukagu, ez? Hizkera formala edo eskolan jasotzen dena, ez? Ikastoletan jasotzen dena, horrek ematen duena, ez? Da ezagutza, baina ez du ziurtatzen erabilera. Garai batean pensatzen zuten, sortu zirenean ikastolak eta hainbeste ume, hainbeste ikastoletan, hemendik kalkulu egin zuten, ez? Hainbeste urteetan, hau eginda dago, ez? Orain ikusi dugu, denboraren aurrean pasatu da, eta ikusi dugu, hori ez dela horrela, ez? Ezagutzak ez duela ekartzen erabilera. Orduan, eremu formaletik kanpo dagoen beste guztia, ez? Eskolaz kanpoko ekintzak, kultura eskaintza, edabidea, komertzio, herritarren hizkuntza ohiturak, guzti hori, gure eremuan behintzat utxune bada, ez? Azken finean hori dira euskalgintzaren helburuak erdalgunetan, ez? Eta hori hemen hobeto dago edo ondo dago, ez? Hori da altxorra bat nik uste dut, zaindu beharrekoak. Eta hor nik uste dut sartzen dela bete-betean instituzioen eskua, ez? Udalaren funtzioa da eremu guzti hori esaintzea, ez? Nik uste dut utzi behar dela bizkat hezkuntza eta ikastetxeak, ez? Sistema horrek badauka bere indarra, badauka bere mugimendua eta horrek egingo du egin behar duena. Baina beste hori askoz dispersoagoa dela eta arlo asko direla, hori zaindu behar da, ez? Nik uste dut hori dela udalen edo eskualdeen instituzioen eremu bat, ez? Inpresioa daukat, garai batean, nola azaldu, unibertsoa sortu zenean Big Bang egin zuen, ez? Eta, orain dela 50 urte, uste genuen Big Bang egin genuela, ez? Ikastolen sorrerarekin, euskaltegiekin, komunikabideak hasi ziren, ez? Baina, inpresioa daukat Bing egin dugula, ez? Eta faltatzen zaigu Bang hori, ez? Eta Bang hori etorri behar da, ez dela Big Bang, Euskararen unibertsoaren sorrera oraindik ez dago eginda, ez? Orduan, Bang hori zer da? Izan daiteke aipatu ditudan gauza guzti horiek, ez? Gehi erdaldunak ekartzea euskarara, gehi lan mundua, igual guztia dira batera, ez da bat, ez? Baina oraindik falta zaigula hori, egoteko, erabileran, ez? Hazkunde esponentzial bat, ez beharko duguna hori. Hizkuntza altua omen da euskaldunen etorkizuna, ez? Gu hori erdaldunetan oso ondo dakigu. Denbora osoa erabakitzen ari gara norekin hitz egin euskara eta norekin ez. Umeekin adibidez hori izugarrizko gauza zaila da nire ustez. Gu etxeko umeekin, ni pensatzen nuen umeak euskaldunak zirenean, etxetik jaso zuten euskara, ez, asko zerrezago izango zirela. Euskara badakite, baina bigarren ikasi behar duten hurrengo gauza da norekin egin behar duten euskaraz eta non, eta noiz, ez? Eta hori da prozesu bat, ez dakit noiz bukatuko den, baina gauza luze bat da. Ez da euskara bezala edo akizu edo ez akizula. Asko zailagoa da, eta dirudi hori izango dela etorkizuna, adituek hori esaten dute. Arnasgunetan ere bai, eleaniztasunaren giroan, hizkuntza ezberdinak asko sageriagoak egongo dira badaudela, momentu honetan, eta ariketa hori etengabeko izango da, ez? Orduan, horrekin ere herri egiten behar dela, ez? Kontzientzia horrekin. Niretzat oso kezkagarria da, ez? Fredik aipatu dituen datuak, ez? Nola arnasunetan erabilera apaldu egin dela. Egunkarietan eta hitz hori erabiltzen duten. Niretzat
jaizten denean erraldunetan erabilera jaitsi esaten dute. Arnasgunetan esaten dute apaldu. Askoz gozoa bada, niretzat askoz kezkagarra izan behar zen eta hitza askoz zorrotza izan behar zen eta askoz alarmista izan beharko zen. Niretzat horrela ikusten du, nik irakurri nuenean, harritu nintzen pila, Arnasgunetan euskararen erabilera apaldu, nola izan daiteke hori, oraindik ez dut ulertzen zergatik den hori. Hor sartzen dira psikologia sozialen ikerketak, ez biltza faltan botatzen ditudan arrazoi horiek. Ez dakit izan daiteke, aipatu den mapa hori, periferia eta nukleoa. Teorian guk periferian gaude, eta zuek nukleoan zaudete. Hori zalantzan ipintzen dut, iruditzen zait bai, garai batean erasoak edo inbazioak edo jende mugimenduak iparraldetik edo hegoaldetik etorri zirela, eta joan ziren muga mugitzen, Ebroraino, goitik ere bai, eta gero Francoen diktadura, autonomiak, iraultza frantzesa, eta hori joan zen dana murrizten, Eta, impresioa daukat, orain deno gara periferia eta deno gara nukleoak, Iruditzen zait orain mugimenduak ez datozela geografikotik goitik edo iparraldetik edo hegoaldetik, Orain etortzen dira lurrazpitik, ADSL-arekin eta Wi-Fi-rekin, eta gainera guk irekitzen diegu atea sukalderaino beste hizkuntzetan. Eta beste hizkuntza horiek, goi bat harrapatzen dute espazio auditiboa, etxekoa, eta batzutan ez gara konturatzen nori irekitzen diogu atea, sukalderaino. Kanpoko atzea itxita dago, biltzez, persona fisikoak esartzeko, baina beste tresna horiekin sartzen zaizkugu beste hizkuntzak, Era berean nik uste dut hori positiboa dela, erabilia dugun tresna bada, beste sukalde batzuetaraino ailegatzeko euskararen bitartez. Ez da negatiboa guztiz. Eta, Arnasgunetan instituzioa ere euskalgintza bezala ikusten dut nik. Eta, hori hemen igual normala iruditzen zaizue, baina ertaldugunetan ez da horrela. Gehiago iparraldean, Nafarroan, Araban ere, segun ze alderdi politikoa daude instituzioetan, ez dira euskalgintza. Eta guk adibidez, posa handiz hartzen dugu, irakurtzen dugunean hori okupdalak EITB-ri bakarrik euskaraz hitz egingo diola, Horrela eskatuko, ez eskatzeko erderaz hitz egiteko, Horrek posa handia ematen dugu. Edo eskatzen denean Zarautzen edo Aramaion medikoa euskaraz jakiteko, Edo hizkuntza eskakizunak, Begira Carlos Urtijos zenbat errekurso ipini dituen, udalen kontra. Hori dira instituzioen erabakiak bidea irekitzen dutela eta azkenean guk ere erraldunetan bizi garenok horrek eragiten digula, Horregatik Arnasgunen garrantzia eta irradiatzeko gaitasun hori, Eta, pixkat horrela ikusten dugu guk gure atalaiatik, Arabako atalaiatik horrela ikusten dugu. Uste dut importantea dela konturatzea ez gaudela islatutak, eta eragiten duela Euskal Herri mailan Arnasgunetan gertatzen dela ere eragiten duela erdalgunetan eta alrebes ere bai, Eta, erantzukizun handia duzuela mantentzeko daukasuena, kontzientzia hori oso importantea dela, eta horregatik uste dut direla jardunaldi hauek, kontzientzia hori hartzeko. Eta, gutxuneak daudela eta non lan ere bai, uste dut. Eskerrik asko Iruroi. Junga apuntatzen esan dituzuenak, gauza batzuk berreta egin txeskigu, beste batzuk aldezain berrik. Badera sorta bat ere badakagola pixkat prestatu, eta ala ere, zuek nik guanba botako eta gero zuek esku baltza eta oproituala bota alazen. Gero ez da egitzuetak matek hasi nahi du. Guk esan dezua, azkenen elkar eragiten deula asko. Eta maite gitzat erabili du kontzeptu bat erreferentzia positiboak.
aipatu duzu etengabe, askotan ikaste prozesu horretan lagungarri izan dela, arnasguneekin elikatzea, baina, jakineko nuke zenbatean behan erreferentzi positibo arnasguneetatik atatzen gehanetan. Bai, ben maite gaipatu du, Leitzarrak edo berritakoak Iruñara joaten dianean, igual pixkat hori gehiago zehaztuko bazen, hasierra gaipatu dure bai, empatia falta hori. Pixkat igual, sinceridade ariketa bat eskatuko benizuek, animo hortan gauza bada, ikaste prozesuan laguntzia eta joentzutia eta kontaktu, baina zenbatean joan geha bezala erreferentzia positibo egunero estres linguistikoan murgilduta zaudeten herritarrentzat. Iritza da, jakitean noraino llegatu daiteke. Gure egoera eta arnasgunen egoerak ezberdina dira. Arlo ez formalean batez ere da gehien nabaritzen dudana. Eta jakitea horretara llegatu daitekela, ez? Kalean komertzioa euskaldun izan daitekela. Paisai linguistikoa ere euskaldun izan daitekela. Ohiturak guraso umeek eta jendearen artean ezberdinak izan daitezkela, ez? Orduan da referentzia bat ailegatu daitekela. Nik euskararen gaian da galdera hori erantzun dut zuzenean, baina bota diren beste batzuen inguruan nire bat hipotesi personal bat, eta da tensioaren hipotesia. Euskara tensioari esker bizi da nire teoria, orokorra. Orduan, adibidez, gure herrian zer gertatzen da. Zer gertatzen da, esate baterako Orozko Negirio grabazioa behin Andra bati okina zalako, eta okine ongia egiten zuen oso aspalditik, eta Zugarra Murdikoa zan jaiotzez. Eta grabazioa egin zuen Zugarra Murdiko euskeraz perfecto. Zerraitik. Erderaz egin zuen dago denbora pilo batean. Ez dago beste, etorriko banintzona, amaituko nuken ahazten, edo biokoa egiten, edo harrapatzen duzunean, beste herri batean euskaldun bat, orain dela 20 urte, ez dagoen herri batean euskara perfecto eginez, badakizu zer gertatzen den herri horretan. Nik ikusten dudana da apur bat txip horiek, ez? Ugerrian deskubritu ditu euskaldunak, deskubritu, ferreteria goikotzea, batzuk oso famatuak, Tolosarrak. Beste txip batekin hor dago jarrera apur bat, nire ustez defensibo bat, eta normala da, gorda bezalako herri batean, edo Bilbo inguruko herri batera baldin basoa, zure txipa da. Hauek ez dakit euskeraz, baten batek nahi badik niri egingo dit, eta nik egingo diot, baina ere hasiko ni estresatzen kontu guzti honekin, batez ere ez dagoelako tensiorako ohitura hori. Hau da, apur bat, euskararen tensio horretan bizitzeko, ohitura hori ikertzeko, jendea epaitzen dugu begiaren bidez honek jakingo du, honek ez du jakingo, bizi gara hor eromen baten baitan, eta batzuk apur bat sortan dugu, herrian pertsolaria basara edo oran, algortan bago gizon bat, senegalekoa, zantzen dutuera gantzialdean edo oran, bete agurtzen nagoena galetik, hola txiko, que kanten euskera! Da bere agurtzeko moduan, eta jendea baldin badakizuna, normala da horra jotzeko, baina normalean nik ikusten dudana da, militara honen azpeitik gora gurekin agortan, eta ez dira isiltzen azpeitin, eta gorda doz isil-isilik eta begiren inguruna zer gertatzen den, normal egual ere berri batera llegatzerakoan, baina euskara ez da hizkuntza espansiboa, ez dut ikusten, edo igual gaur egun izango da gehiago, etorkizunen izango da gehiago, baina normalean arnasgunetik duen euskalduna ernalgunera nik ikusten dut apur bat territorio komantxera doan, edo kontrakoa, komantxe bat doana zurien territoriora, eta hemen zer gertatzen den, leku berri batera noa, ez da bakarrik alderdi linguistiko, integratu behar nahi, ez da gizet, ez du nahi seinalatu nazaten, zu esan zenuen egon Gabiriko familia hori los vascos, ez? Eta etxenike familiari zabal ere los vascos deitzen zioten. Eta arrotasunez erapaten zuten, baina hori ezaio gustatzen etiketa bat izatea gainean. Orduan ikusten dut, arnasgunetako jendea orokorrean erralgunetara doanean, gero denborarekin bai igual bere txokoa ukitzen dut bere lagun euskaldunak, baina ez dira, orokorrean ez dira potentzia euskaldun izatzaileak. Ez da, persona bat heltzen dena azpeititik agortaran, azten dena jende guztiarekin euskaraz hitz egiten. Behin ezagutu nuen urrezkilako gizon bat, mundu osoan da bilena bombilak saltzen,
eta mundu osoan agurtzen du jendea euskeraz sartzen dena leku batera. Eta badaki, Alemaniako Bonen dagoela denda batean gizon bat euskarako gramatika bat duena, ezagutu zuela Ben Frantzako Limosen, beste Andre bat, eko solako gauzan, tipa dauka hobi hori, baina bakarra ezagutu beharra munduan. Gurestiako gizon bat, amena gonbila sartzen mundu osoan zehar, eta dozik lekutara sartzen denean, agatxaldeon, esaten du. Eta bera tipoak aparte bakin, ez edo. Baina galdera erantzunez, nik uste dut tensioen dinamika horregatik, Baina euskalduna erraldun gurera doanean, apurua lehenko begiratu, entzun, zer gertatzen den hemen, eta gero, euskaldunak aurkitu ala urbiltzen joan, baina ez da indar, ez da bilbotar bat horiera bat horrezera eta erralduna bada, gazte egon dene egingo duzuela erderaz eta altu, eta izango da indar erdalduntzaile bat, herrian zehar, euskalduna kostera ez dugu hori egiten. Bueno, ez du nire impresioa da. Nik uste dut, erreferentzia positibo horietan gainera hirurok, aipatu dugun naturaltasuna, jatortasuna, hizkuntzaren gozotasun hori transmititzeko oso importantea dela, bestela zentzurik ez duke